Zemakian erakusketa egin dugu gure inguruan zemaki pila bat daudelako. Hau barrako deabia eta balio dute zenbat balio duten. Eroskiko txartelak balio du, eroskiko kutxakoari emateko. Hauak dira, aparkatzerakoan, jartzen dugu txartel bat. Ba, hauek dira, erosketako ak ematen, erosten desunean gero ematen dizute. Nahi badezu horri alde hori, ema horretu bardezu zeba iarekin. Hauek dia bidaiatzeko txartelak, trenerako, hegazkinerako, eta autobusirako, eta barkorako. Hauek dira jantzien etiketak. Hauek dira zozketetako txartelak. Hauek dira egutegia jakiteko segunden. Gracias.